duzu musika eskolara etorri nahi edo? Alderantziz, ni hemen beti nago pospozik. Baina gaur, pianoa ezagutzera etorri naiz. Eta piano hori ez da nire etxean sartzen. Baina, hori zarazoa? Ez, zatozte nirekin. Hau ere pianoa da orduan? Bai, pareteko pianoa deitzen zaio. Claro, pareta eusten duelako. Pianoak 88 tekla ditu. Nik tekla bat ikutzen dudanean, barruan dagoen mailutxo batek aria kolpatzen du, eta horrela soinua sortzen da. Nahi aldezue barrutik ikusi? Jakina? Primeran! Begira, bikote! Mailuak nola mugitzen diren ikusi nahi? Ba, beste gauza bat erakutsiko dizuet. Hemen azpian 3 pedal daude, eta eskubikoak soinua mantendu egiten du. Ikusi zer gertatzen den. Eta beste pianoak berdin jotzen du. Noski baietz, 3 kontatu eta zatozte korrika. 1, 2, eta 3! Ze ederra! Bai, ze ondia! Hau, isatx pianoa da. Kontzertuetarako erabiltzen da. Pianoan apuntatzen baldin bazarete, hemen alko dezue praktikatu. Eta nola jotzen da pianoa? Nahi aldezue pixka bat ikasi. Bai? Ikusi, hemen ditudan bolatxoekin, pianoa jotzeko behar den postura zein den ikasiko dugu. Jarri, eskua pelotaren inguruan. Ikusten, hori izango da forma zuzena. Orain emaizkidazue, eta musika ederra sortu nahi dezue, ba, joitzazue mesedez, pianoan ditugun tekla beltzak. Baina, ze musika? Asiako ematen du. Bai. Eta pianoak egiten aldu beste soinu berezirik. Bai! Orain ikusiko dezue. Orain kasketa hartu dute elefanteek. Jolas garaia! Aitona monen etxera guaz. Lotak geratu dira orain. Esnatu!
eta 4 eskutara jo daiteke 20 atzekin. Noski baietz, horrelako abesti asko daude. Nahi aldezue bat entzun? Ados? Erabakita, pianoa ikasiko dut.